tartea zirutuz. Eta zenbat zerba behar izango zituzten hura ara goraino eramateko? Bateria guztia distilatuko zuken alambike baten tanta jarioa bezala iristen zen musika hura. Eta Udeberri larrutuan bazter guztiak betetzen zuen. Giro berriro desagertzeko. Poesiak egiten duen bezala. Zure leio azpitik igartzen da. Eta zure begirada aurkitzen ezpadu betirako galtzen da. Bidaiaren trenbua. Bidaia grina baten legamiak aizatutako oialtzuri bat da. Irudimenean egun sentitzen da. Eta etzeko abegia, utzia intzinere, bizibitu bidaiaren ideiak gure gezur muin eta arnaz mamiak. Zure bidaiaren abiapuntuko espazioa familia izanen da. Benetako munduaren miniaturazko antzezpen bat. Aktorerik bikainenak zure mesedetan, eta zu zeu, oatkabean, parte hartzaile obran. Berdin dio tragedia, drama edo komedia suertatzen den, ez da garrantzitsua. Bizitza dena da bizitza, ez dago tempu morturik. Bidaiak ez du bereizten ordu asko edo gutxiren artean. Edo ez duelako ezagutzen atzo bihar edo gero gertalitekeen espanturik. Bizitza bera da bidaia nagusia. Bidaia bizirik gaudeneko eskaintzen zaigun jakinduria iturri. Bizitza, bidaia eta haien gerizan zu eta ni. Bidaiaren amaiera. Hitzekin gara elikatzen eta haiekin gure arazoa gizendu baino ez dugu egiten. Itxasoa deitzen diogu, inoiz gehiago bere zaietz muinetan, haren azalaren kolore aldakorretan, ikusiko ez dugun mirariari. Hitzak ditugu elikagai, eta haiekin daude eginak zorigaitzaren espetxe ugari. Porrota deitzen diogu, berez, hiru urterako zen amodioaren etenari, bizi osorako sinestu genuelako. Hitzek informazioa dakarte, esperientzia baino lehen. Eta haiekin daude oskoldurik ahansturaren bizaiak. Begira amapola, esandako unean, usten diogu amapolak ikusteari. Etiketa izanen dugu aurrerantzean jakinduriaren ordezkari. Isiltasunera bidaiatzea da nire bokazioa. Etxalde bat non zazpileio eta amairu ate zabaltzen diren hegoalderantz. Etxalde bat munduan dagoena, baina munduarena ez dena. Desleku baten helbide deskatalogatua seinalatuz Ilunabarrean. Aldiz, baliatu zeureak hobeto ezagutzeko. Zain duzu usteak, zeure buruari kontatzen dizkiozunak, bizitako zorigaitzari buruz dugun iritzia, sarritan, mingarriagoa baita zorigaitza bera baino. Eta lagunen bat, etxekoren bat zurekin azerratzen bada, ez kezkatu. Ez da ezer pertsonala. Euren heldutasuna lortzeko, ezinbestez, jarraitu behar zuten bidea baino ez baitzara. Terapia bat aurkitu dute zugan, haieko beto bizi daitezen. Onar ezazu sakrifizioa. Lore baten petaloa jausten denean, unibertso osoa ikaratzen bada, onar ezazu duintasunez zure galera. Harentzat, etzara lore bat baino gehiago. Zoaz, abia zaitez, eta bizi bideak eskainiko dizun guztia. Ez dezazula esan zahartzaroan, etxeko ileiotik mundu osoa ikus daitekeela zioenaren hitzak ulertzera iristen zarenean, bizitza deitu zuten opari ederura, zaborretara gota zinuenik. Geldu eskutik, guazen bizikleta soldartzara. Ekarri arrosa koloreko kometa, ekarri pintura eta kuadernoak. Guazen pintatzera lakuak, erentzubiak, zimine duten etxetxoak. Margotu dezagun etorkizuna, egin ditzagun figura karean, hitz egin dezagun zeruari begira. Hitz egin dezagun kolori buruz, irribarrez, malkoi buruz, libertateaz. Eta egin dezagun mundu berri bat, Maria igo baino lehen. Mundu berri bat, areazko figurez eta marrasturiko pinturez. Behin bakarri bada ere, heldu eskutik, guazen bizikleta soldartzara. Bizitzaren goldeak, maratu zizkigun aurretako hildoak. Eta hildo horietan dautza gure bide guztiak. Hor dira, zeharkatuko ditugun zitateko karrikak. Hor, dontzeian igartiak eta idigo horrezkak.
hor trenbide amaigabeak eta arpoia daramaten baleak. Hor izpiluen estaldetan errinozeroen harineketak. Hor amaraun edatuak eta zelaturikako borrero langabeak. Hor ezur zaharrak eta lamarik gabeko itxasontziak. Aurreko hitoetan dira guziak izadatzen. Izei bakartearen irudia laku bazterrean bezala. Eta ilobi berberean ehortziren gaituzte gu eta gure marrak, gu eta gauza hori guziak. Tokia lasaia bazen ere, azkar pasatu ziren egunak otsagabian. Ez naiz gogoratzen sumatote genuen orduan, ero hainbestetan, azken urteetan gehiago, sentitzen eta aipatzen genuen sentipenura. Bastanen egiten genituen udako edo udaberriko korretan, autoan ibarrera urbiltzen ari ginela, postatzen ea nik asmatzen nuen urrengo herriaren izena, denboran atzera egiten genuela ematen zuen. Eta gero, aralduta, bazirudien denbora gelditu egiten zela, edo besterik gabe, motelago mugitzen zela. Zeren bidazoa ibaiaren jario lasaiari begira geundelarik, Lamierrika zubitik, guk ere nabaritzen baiten nuen, Heraklitori egosten zaion dena jario gula. Zea utzieta, altxorra mapak ezapean. Ondinen abestien zerka abiatu induzu, izuen gordelekoetan barrena. Zukarri ordinarrek ipiak eta oian beltzetako xokotan usteltzen diren zozoa abiak soinuk, nizkizun bidaian ediren. Denborak, bidea agorturik, etxera itzuri minduzunean berria zizuri ateko zura eta zarraila ere. Gilgamez bidazkia. Zergaitik zoaz noragabe basamortuan barrena, ez da ere muotan lilirik, Gilgamez. Itzulerako eskututurrak dira soliak oro, eta usteldurak zantzilik diren zagarrak ere. Hemen, ene gorputza soilik lurpean, sustrai artean, arrak elikatzeko ene soin behian alardena, bihotzak argitzen zituen gorputza sautuan. Bai, Gilgamez, krudela da eriotza etortzear, baina eldura zaizu balbea eta eskuarki emanen dauzkirozu oroitzapenak oro, irriak, markoak eta harik desartara amuntzuz asturen dauzkizu. Bai, Gilgamez, galdu eginen duzu bizitzaren andarean, oi, itxasakoneko elorria, zureak ebatxiren dauzu larru zaharra zeuri untzirik, larru zaharra eta migar latzak zure begietan. Baina zergaitik migar, ez alda itzaltzen alaber argia zokoetan, eraikitzen aldu inork betirako etxerik, begira itzazu otalorak ere, Gilgamez, ez aldun eskatila loak hartu bat jadanik hilberriaren antza. Nomoak Alexandriara doaz. Bufanda korri eta sentaliekin. Xapel beltzak buruz horietan. Guainak listukatu eta arrubiak agotzen dituzte. Badoaz abanola bilotzak, jauzik alarretan. Dagerratik hori kaldean gabe. Maiz meitatzen dituzte emakume horiskak. Haien begi nabarrak erosi ondoren. Edota amore ematen diote eskuaren plazerari. Filarmonika ere ahora daramate, ogi eta whisky ez horritu ez gero. Baina aldendu egiten dira. Itxasontzitik, urkuaren gandik, bilardi beteko iluna barretan, eguna arrasten ari. Praako parkerik itzaltzueneko eskibaten azpian loak atzeko. Sustraiak handituenak. Neke susten du bere sorterria sustraiak handituenak. Neke susten du bere lurra zuaitza, ez bada abailu eta aholetan. Ez du niniak begia usten, ez bada erroi edo arrubioen mokoetan. Neke susten du bezalak itxasoa, ez areharriak basamortua. Ez du liliak udaberria usten, ez elurrak zuritasuna. Bere sorterria neke susten du, sustraiak handituenak. Hogeita bi urte eta, hogeita bi urte, hautzaroa itzultzeko adina, kaiadanik ez nauzu gauza egiarik adierazteko. Begiak ez aizkit luzaroan lausotu gabe zure begi horleietan sostengatzen. Hortzadarra iragan eta ibilia naiz, lur eta elur ere muetan barrena. Aterperi gabe loak harturik, izar, euri edo miraia bezalako jarrien azpian.
eta noiz batzutan erlojeriazko bomba. Lehertzeko direneko gauetan, gibelatu egin naiz, urratzetan. Olaritea eta modioa gogoan, aretan edo aintzira lehituetan poemaren bat idazteko, edo eta zoiek izitzeko. Filo, Leon, Tigris eta Eufrates ibaien urraldean utzi genuen gure guzia. Utzesak etxean erran zokun aitak partitzean. Itxasgalera batean galdu alden oro, eraman itxasgaleran salvagarria daitekena soilik. Eta doble buruak hartu genituen sala bakartzat. Eta hona hemen, urak ekarri gaitueneko ondartza gorria. Basamortuaren atarian, biluzik. Ez basararnik, ez eski itzalik, ez urbelarrik ahora eramateko. Nora ezean iragaiten ditugu oskarria, zugarrezko erresuma, urruneko saunkak entzunez, erroien luma beltzei begira. Harri artean eskutatzen diren zubelandarak atzeman ezinez, eta gauetan, berunezko gau luzeetan, untza ikuste zinen izan, edo balizko itzulbideren baten bila. Mirabaldira hori kolo. Deusez egin aden itzala aldentzen den bizana. Itxasoko uainetan doan, ontsiaren gisa, haren rankaren atzi ezin daiteke kauzi. Aidean, egaldatzen den zorinoaren pare, haren egale, arroturiko aizea, gerbatu eta, zaurira iristen den geziaren altzera, haren bideak, aztaren igabe, urratzen du airea, noti baitetik, dora baitera, korika doan mesularia irudik. Iragaldira hori koro. Gure begin inietan agazto tipi bat. Elori zuri tipi bat gutxinik. Epaiketarako bidea. Noizean behin, karabak...